Arratsaldeon eta ongi etorriak danok gaurko egun berezi honetan, ez da, martxoa 8, hainbat ekitaldien artean, gehu katoletutako aukeratzea, benetan eskaintzen dizuegu bihotzez. Egun berezia da, aurtengoa gaina harrotasunaren eguna, ez da, eta badirudi emakumeak harrotasun hori azaldu beharrean zinetela gaur, baina gizonezkoak ere harro sentitzen gara. Nik buruan horrela pentsatuz, zetorkidan nire birramona. Baserritarra, amaika seme alaba, eta oaindio beritzen zitzaion denbora pertson kantatzeko. Nire amona zegoatzen naiz. Amona zan emakume libre bat. Bere gazte garaian lanitakoa, eskolutakoa, utzitakoa, baina beti beak izan zon bere diru iturria. Beak aske izan izolako, eta aske izan zen. Nire gazteak gertu daukat hementxe, eta baita ere bakontutan hartzen dut. Eta ia gaztetara jundan nire alabakin arrok sentitzen ez ere. Amets bere batzetik, da bine, eta izugarrizko lan egiten ari da lan, itzela egiten ari da lortzeko. Eta arro sentitzen naiz emakume guzti hauetaz. Eta arro sentitzen naiz, gaur bertan ditugun 3 emakume hauetaz, hausartu direlako gure hotza zapatzea, eta askontzat ez da erraza izaten. Eta bertan ditugu 3 aurkeztuko dizkizuet, eta baita ere ipatu nahi dizuet urrako ekitaldia zein izango da, beste emakume bat, etorriko da, Andaluziako Juntako Fundación Descubreko zuzendaria, eta gaina izango da turismo zientifikoa. 22 genduke beste bat, baina bertan bera gelditu da, hidrogenoa goierrin, izlaritako batek ezin izan dolako, agenda arazokatik etorri, orduan, aurrerako utziko dugu eta ingo dugu. Eta besterik gabe, gaurkoari hasiera emango diogu. Gogoratu gero bukaeran, galdera zaparte, eukiko dugula hemen, pintxo batzuk eta ardo pixa bat, izlariekin hitz egin ahal izateko eurek eintzen aukera bali badute. Eta besterik gabe, hasiko gara, iguak aipatzen, ez da, alde batetio, hasieran izango dugu Maialen Sánchez, Goiekiko arduradunetako bat, enpresa berrien arduraduna, bera, eta biak aurkeztuko digu lanplana eta Baiarako lanplana, bat. Baita izango dugu gure artean Nire Kolomo, Anpoko ikerketa eta garapeneko zuzendaria, eta bestaldetik izango dugu Alaiz Garzia, prozesutako ingenieria ArcelorMittalen. Eta besterik gabe, nik uste dut garaia badalaia zeuek igotzekoa eta aurrera, eta nahi dezuena, zuen txanda. Atxalde honen hori, eskerrik asko, Zeliz, sarrerarekik, eta lehen eskalako kide guzti, gaurko tartetxoa eskaintza gaitik. Sarreran esan dezu bezala, egun berezia da, eta nik uste dut gaur ere batea denok, gure amonataz, gogoratzen nahi geha da. Ere batea edo bestea, beraiek egindako izkutuko lan asko gaitik. Gaur egun, ondoren etorri den generazioa, hemen egoteko aukera daukagulako. Hauek esan da, Maialen naiz, Goiekitik, Ekintzailtzarroko arduraduna, eta azkeneko urtetan baita hainbat proiektu zeharka etorri diena, hainbat lankideekin, koordinatzen edizioa proiektu ezberdinak. Eta gaur hemen adibide bezala daudegun proiektu, hor kokatuko genuke erabatea da beste. Gaur izlari eta niri dagokinez pixka bat testu ingurue eta eskualdeko enplegu planataz, estimokazioetaz, hitzen godez, pixka bat marko, diagnostikok eman ditu emaitza esanguratsunak, eta gero ia bagire eta baitzek beraien esperientzietik azalduko ditute, beraien egunerokotasuna, nola bizi duten. Esango genuke lanpostu batzutan oso mutilez eta gizonez inguratuta, eta txegin izango da beraien destinatzen entzutea. Arpegin izagun desente ikusten ditut, eta gazte batzuk baita, ez asko baino batzu bai, badakit, Otero Lemiskatak Medin Goierrin artea eskaintzen duen, Goiek eta Goierri baleiek, gure zati txokitzen dugula, eta seguraski, Goiek eta Goierri balei zer da, badakizuen, ez dakizuen ontzako, labur,
azaldu Goiekin, 93. urtean sortu zanen, 3 lan lerro nagusikin sortzen dela. Industria, turismoa eta ekintzailetza. Horiek dira betidanik egon dien ardatzak, eta ondoren zuten poderioz eta gizarten beharren arabera, esandakoa. Beste eremu batzuta zabaltzen jungea. Industriari dagokionez, Goierri eskualdea dakizuen bezala oso industriala da. Orduan, industria departamentutik batez ere, nahiz eta handikin harreman handia izan eta elkarlana egin, jokoa txikietan dago eta enpresa txiki hauei, txiki tartaine, lehiakorrak izaten laguntzea da egunerokotasuneko helburua. Turismoa hemen azaltzen da, baina goitur bezala ezagunagoa da eragilea. Bere helburua da eskualdeko baliabide turistiko promozionatzea eta dinamizatzea. Ekintzailetzan, hau bertotik tokatzen zait, eta justo baina hemen erlakidea dagoa, eta biok egotea gudengotasunen. Eta, 25 urte, amazkik, departamentu, Goiekira gerturatzen den edozein pertsona negozio batekin, bide lagun izaten. Bide lagun izaten, entzun, ikusi, zegoera duken, eta helburua da, enpresa martxan jarri bitarteko aholkularitza hori eskaintzea. Azkeneko atalau arlo soziala eta ingurumena jartzen duna, da aipatu dizutena. Gizarteren evoluzioaren arabera, sortzen jungin beharren arabera, Goiekire egokitzen junda behar horiei erantzuna emateko. Arlo soziala, azkeneko urtetan, asko indartzen nahi den proiektu bat daukegu, gaina Ainhoak eramaten dut egunekotasunen, elkarrekin programa. Eta, gero aurkezpenen aipatuko dut, Goierri eskualden langabezi tasa baxua da. Baina dakona, dauden lan aukerakin oso urruti daude mundu horta iristeko. Orduan, pertsona hauek askotan bazterkerian daude, edo egoera oso konplexutan, eta pertsona horrekin beste ibilbide bat egin behar da. Eta pixka bat beste formakuntza bat eskaintzen saiatzen dira, bide hori samurtzeko eta laneratzen prozesu bat errazteko helburuekin. Eta azkenik ingurumena. Ingurumena energia maila dago, eta energia maila batez ere udal ordezkariz osatua dago, eta 2017 Goierriko energia plana diseinatu zen, 2018-2025 begira, eta momentu hontan hor daude ekintza plan horri erantzuna ematen. Eta pentsatzen dut hemen zaudeten asko, azkeneko hilabetetan energia bulegoa martxan jarri dugu, oihartzun asko opidon zerbitzua da, eta pixka bat ekimen dotatik dator. Hori Goieki eta Goierri Bale elkartea 2017 sortua, gaur egun 75 bazkide ditu eta tarten Goieki, udalan laguntzakin. Eta, elkartek bere errokak ditu alde batetik, esaten enpresa txiki eta tartainen lehiakortasuna eta jasangarritasuna sustatu, talentu erakarri. Ikusten dugu, enpresak zen beharra, talentu inguru. Ekintzailetasuna, enpresan barne ekintzailetza proiektuak sustatu, eta guztion lankidetzan oinarrituta. Elkartea sortu aurretik, Goiekin ja dinamika bat eramaten zen enpresakin, elkarlana bat izan dara. Baina hori bai Goieki eta bai Goierri Baleiek elkarlan asko egiten dute, eta kasu honetan hor behar bat zegoen, enplegua, talentua, azkeneko urtetan enpresak mahai gainen jartzen nahi ziren beharra, arazo, etorkizunera begira egin behar dituzten kontratazio horiek egiteko pertsona falta bat egon behar da. Eta hortiken ikusi genuen beharra, gaur hemen azalduko izkizueten bi diagnostiko izenburu nagusina. Eta lanketa hori eskualdeak izeneko programa baten bitartez egin. Horrengo aldundik finantziatua da. Eta dago zuzenduta hori, eskualde bakoitzek beretzako estrategiko dien proiektu horiek aurrera eraman izateko. Lehenengo diagnostiko partekatu nahi dutena, Goierriko enplegu plana da. Bai da egie, enplegu plana, lau urtetik batetik, Goierrien hasieratik, lau urtetik behin egiten da plan bada,
Eta helburue, enpleguaren egoera aztertzea da eskualde mailan, ondoren lan merkatuan eragin dezaketen ekintzak martxan jarri ahal izateko. Azterketa hau, Prospektikerren kontsultoriaren eskutik edo laguntzarekin egin da, gaur egungo egin ez dago pertsona batekin, etortzen zure proiektu honetan zuzen lanen egon zen. Eta pixka bat, lanketa horretatik hemen ekarri izan duen argazki bat eskualderen radiografia zeinan ikusteko. Alde batetik demografia aldaketak ematen nahi die, hori eskualdetik haratago ematen nahi den errealitatea da. Biztanleria poliki gutxitzen nahi da, nahiz eta 2020 eskualde mailan biztanleriaren maximotara iritsi ginen. Hortik aurrera poliki jaisten nahi da. Jaiotze tasak. 2010-tik 124 jaitsi dira. Orduan, ikusten da, tendentzi pixka bat zein da, baina aldi beren, atzerrian jaiotako pertsona gero eta gehiago die. Momentu honetan, Goierriko media, atzerritar biztanleria, 13%koa da. Nahiz eta herri batzuk egon, Ordizin kasue, Beasaingoa, Itsasondo, Zaldiri, ia 20%etaz hitz egiten dira. Eta lehen momentu baten esan detena, gainera daude eskualde oso industrializatu baten. Lanpostu 40% baino gehiago industrian dago lana. Askotan, pertsona hau kualifikazio medikoa dute lanpostu horietara iristeko. Baina aldi beren, beharra dago. Nirek eta gaitzek kontatuko digute. Gure eskualdeko jarduera oso maskulinizatua da. Horiek eragin handia duke, atzetik datorren generazio nesketan. Eta langabezia, hemen azterketa egin zen 2023ko datu egon juxegoa da, langabezi tasa 7,3%koa zen, eta hortiken portzentaia handiena emakumeetan. Gure eskualdeko errealitate bada, langabezi tasa baxua, dago langabezi tasa hori oso zaila dela uztartzea dauden lanpostu motatik. Eta horregatik, elkarrekin proiektuek bere zintzu hor daude. Nola egiten bide eman pertsonari. Hori radiografia. Deio, eskualdeko enplegu planaren ondorio batzuk uzten ditu eta pixkanaka nahi zen esate. Doikuntza falta bat egon behar da, lan eskaintza eta eskariaren artean. Profesional falta egon behar da. Eskualdeko enpresak esan digute kontratazioak egin behar dituztela datozen urteetan. Lanbide heziketako ikasketakin lotu eta industriari lotutako ikasgaiak izango die, eta unibertsitate ikasketan izango dituzte beharrak, ingenieritza eta enpresa ikasketekin izango da. Esandakoa demografia, zahartzeko joera dauke, orokorren zailtasunak espezialistak lortzeko, jarraien azken ondorengo 5-10 urteetan errelebotan pasatu behar da. Pila bat jubilatuko da, eta horrek trantsizio bat egongo da. Esandakoa, ekonomia etengabe dago, behar berrek sortzen die, eta ekonomiaren tertzializazioa etorriko da. Trantsizio digitala, trantsizio berdea, enpresa behar berri gehiago izango dituzte, eta behar horiek lan eskaintzatan hala helaraziko dituzte. Ikuste bestik ez da, azkeneko urteetan, tamaino batetik aurrera, enpresei zenbat eskakizu, zenbat plan, azkenen horre trantsizioa dago, gai ezberdinetan. Gure kasun argi eta garbi gelditu da, ze genero estereotipok dauden eskualden, enpresa edo industria mota gaitik, urrutik ikusten direla gure gaztetxo. Eta beste realitate bat atera dena diagnostiko honetan da, eskualden bertan, enpresa txiki tartainen eta enpresa handien arteko ezberdintasuna. Enpresa txiki, geroz eta zailtasun gehiago dituzte, lehiakorrak izateko, erakargarri izateko, beraien enpresatan txertatzen dien pertsona berri horiei proiektu bat eskaintzeko garaien. Talka hori edo realitate hori ere, ondoren urteetan tokatuko zaigu kudeatzea. Hau pixka bat, enplegu planak eman dona.
Bestalde, eskualdeen programa bigarrengo proiektu nahi izan dugu ikusita eskualdeko errealitatea zein den, urrats sakonago bat eman eta STEAM bokaziotan foko pixka bat lexio jarri. Proiektu honetan, bidelagun izan ditugu helbia eta orkestra. Gaino, hemen jori ikusten nahi nahi baita, proiektuen parte hartu duela, Goierri Eskolatik, hainbat eragin parte hartu dute. Hasi ginen horren diagnostikoa egiten, konturatu ginen, azken urteetan diagnosi pila bat eginda daudela eskualdean eta beharrik ez zegoela diagnostiko gehiago egiteko, baizik eta zeudenak ondo borobildu, ondo aztertu, eta horren gainen lanketa bat egin. Tarten, Goierriko enplegu planare kontutan hartu da, Eluiarrek Goierrin gazten pertzepzioa STEAM bokazioen ingurun, STEAM profesionalari buruzko ikerketak zer dioten, eta bere garaien Miren Estensonok eta orkestran bitartez eskualdeko lehiakortasun diagnosiari kontutan hartu da. Eta zer diote dokumentu guzti horiek edo ikerketa horiek. Gure neskak 12 urte betetzeako, bereatzen hasten die, alde batea uzten, STEAM bokazioko aukera horiek. Ikerketak dione baita, zientzia kapitalen eragiteko, ahalik eta adin gaztetatik hasi behar da. Zer gertatzen zaigu proiektu bat jarri behar dagunen? Epe konkretu bat daukegu, aurreko konkretu bat dago, orduan beti zalantza da, DBH batxin nun hasten geha? Dagoenekin gertunetik abitu beharko geha, inoskotan berandu da. Eta txiki-txikitatik hasi beharreko zerbait da. Ikerketak baita dio, ikastetxeek hor daude eta hor landu behar da, baina beste esparru ez formaletan da isialdine baita, barneratu behar dugu. Eluiarreko teknikari batek esaten zuen. Biga segura asko hemen gauden asko, gure seme-alaban futbol partidua ikustea zengo geha. Zergaitik emez zientziakin edo STEAM bokazioekin lotutako beste jarduera batzuk baita egunerokotasunen barneratu. Familia, behin eta berriro zeharkatu guztietan ateratzen da. Zati, naiz eta enpresa baliabide jarri STEAM bokazioetarako, ikastetxetan baita ikaslek gauzak ikasi eta barneratu. Etxen, laguntza edo apoi hori ez bali badago, zail izaten da edo etxen esaten dena asko markatzen dugu. Familia ezinbestekoa da prozesu honetan barneratzea. Ikerketak di hori baita emakume erreferentek izateak duen eragin positiboa. Eta gorko jardunaldi horren gure pixka bat hori izan da. Eta amaitzeko ikerketa di hori baita, azkenen ekintzak egitea garrantzitsu edala, baino ez puntualki. Baizik eta bizipen luzeko esperientzik izan behar eta barneratuta daukitzea ziklo guztien. Hau da ikerketak di hori. Baino, berdin, dokumentazio guzti horietatik ze ondorio nagusi ateratzen ditu. Berrin hori ikusi ez dute, enplegu planan genero estereotipoa. Hemen berdin. Genero estereotipo tradizionalak nora eragiten duten gazteena, batez ere neska gazteena. Orokorren, esan dagoa, animatetik aurrera, Eluiarrek egin zuen STEAM pertzepzioa azterketa horretan, ikusten zen, teknologia eta informatikako esate bateko gaietako, ikasgai horietariko interes baxua azaltzen zutela ja. Gero, pertsona hauek duten autopertzepzioa. Pentsatzen dute, beraiek ez dituztela inbesteko gaitasunak horrelako ikasgaietako. Eta gero, harri da, zati, akademikoki, nesken notak, media hobea da, mutilena baino. Autopertzepzio hori, urrutik ikusten dute. Bestaldere ikerketa horretan esaten zen, neskak eta mutilek oso ezberdin ikusten zutela STEAM profesionalen bizimodua. Eta neskak esaten zuten oso jakintxo izan bertzala, oso langilea, oso ekintzailea, liderra. Orduan, beraiek etzien hor ikusten. Beste datu esanguratsu bat, gazteen 24% eskualdeko enpresa sarean
124 ezagutzen du. Eta denei galdetzen ziren erreferente bat jartzeko, orduan zuena, kaf, ezagutzen zen. Orduan, horrek dagoen ez ezagutza enpresa sarearen inguru. Eta bukatzeko, baita azaltzen zen ikerketa horretan ze pertzepzio ezberdina da neska eta mutilen artean lan baldintzen ikuspegin arabera. Mutilek esaten zuten berdintasuna ematen zela eta neskak ez ezkoa. Ezberdintasun gehiago ikusten zituzten. Hau guztia hartuta eta koktelera baten sartuta, ikusten genuen eta beharrezkoa garbi dago egoera honei aurre egiteko eragile bakar bat bere kabuz ezinezkoa dagoela bendoen zailtasun guzti hauei erantzuna emateko. Proiektu honek, proiektu xume bat izan zen, denbora oso gutxoki genuen, baina aukera eman zigun eskualdeko hainbat enpresa eta aktora pare batek parte hartu zuten, ertainak eta txikik, errealidade guzti ikusi nahi genituen. Ikastetxek lehen hezkuntzatik batxilergo arte eta lanbidezketa parte hartu zuten. Eta esan behar da hemen baita, ikastetxetan saiatu ginela oreka mantentzen herri txikitako presentzia. Zeramak eta Ibiazabalek parte hartu zuten eta oso eskartuta. Eta udalordezkarik. Udalordezkarik kasu, negozin gazteri eta berdintasun teknikari. Eta beraien misioare baita oso interesgarri izan zen. Esandako eragile guzti hauen artean, gaur hemen azaldu izkizuten titular hauen ingurun, irakurketa partekatu bat egin genuen, eta erronka batzuk lehenetsi zion. Eta hemen daude erronka batzuk. Gazten kontzientzian eragitea, balore interes talka, gaztek duten ezagutza gutxi ez ezagutzaz enpresasaren, enpresa eta hezkuntzaren arteko harremana, oso behin da berriro esaten digute urruti daudela, etorkinen laneratzea, familiei baliabideak ematea, estingaietan, eta enpresa txikitartainei ikusgarritasun gehiago ematea edo enpresa eredu berriak diseinatzen hasten. Erronka guzti hauek, erronka bakoitzen nahiko potoloa da, baina egin duguna da hiru aukeratu eta hiru horietan saiatu gara bestekera batea edo bestea txertatzen. Ekintza plan bat dukegu, ez da helburu baino hor murgiltzea, baina titular nagusina. Lehenengo erronkai erantzuna emateko, ekintza batzuk definitu die, eta ben ikonotan ikusten dezuten bezala, helburua da eragile guztien artean elkarlanaren bitartez ekintza hauek elkarrekin jorratu. Esaten duguna azkenen, ikastetxea bere aldetik, enpresa bere aldetik eta udalordezkari beste alde batetik ez dauke zentzuen. Azkenen da, denen artean, errealidade batei erantzuna ematea. Lehenengo erronkai erantzuna emateko, balore interestalka ez gazteak ikastetxe enpresen artean, alde batetik enpresak dituzten behar horiek partekatu. Informazio hori zuzena izan dadin, enpresetatik ikastetxetara. Horrek albidetuko delako ikastetxek informazio zehatz eta baliozko informazio batekin gazteengana joteko. Baina beren, zaindutako relato batekin. Hemen ikastetxek askotan esan dezuten, enpresa baten bisitako dendanen, segun eta zein den interlokutorea, asko kurrizutu egiten diela, ez? Basan dugun estereotipo horiengatik edo bat nagoizko. Horiek ez zaindu egin behar dira. Enpresa ereduak landu egin behar dira. Enpresa txikik oso proiektu interesgarri dituzte, estinbokazioak izan daitezkenak, eta gazte hauek beraien proiektuek enpresa horietan egiteko. Eta berriro bukaera, familia. Familia horregun behar du guzti honetan, denak zentzu bat izan dezan. Bigarren erronka, komentatu dugu, gure gaztek duten ez ezagutza enpresa sarearekiko. Orduan hemen, alde batetik, esan dago enpresa, ikastetxe eta familian artean, nola egin dezakegun eskualdeko enpresa hauek ezagutarazteko. Orain arte ohiko nazi izan da, ikastetxek deitzen digute, Xabiri edorari baina, noa dezakegu aurten bisitan zen enpresa eta genezake. Gure saiatzen gira azaltzen, enpresa bat, bere egunerokotasunen sartuta dagoela eta
ezin diela, ehundaka gazte enpresa horietatik bisiten, formula egoki bilatu beharko diela enpresa horiek gerturatzeko. Eta, hemen baita oso importante ikusten duguna, estime emakume referenteak izatea, gure atzetik endatozten generazio gaztea, neska gazte hauek, esateko estime niretzako izan daitekeela. Eta azkeneko erronka, etorkinen laneratzea. Beraien beharra daukagulako, eta kulturen arteko elkarbizitza hori egin beharko da, noski bertako nortasuna eta genero bereziki zaindu. Baina hemen, komentatzen dena da, igual enpresak egin behar dituzten harrera planak egokitu kolektibo hori, eta beste gai garrantzitsu bat, emakume referenteak hitz egiten ditugunen, etorki euskal hiztun referente bilatzea ere baita, azkenen beraiek gertutasun hori topatzeko. Hauek esan da, nik hemen bukatu dut, kontatu beharreko. Eta, ez dakit denborazun dugu nabien, zurik edo... Lehenik eta behin eskerrak eman nire eta laitzei, txones esan duen bezala ez da erresa, daukagun bizimo dukin, tarte bat hartzea eta gaur gurekin hemen egotea, askotan guikitik deitzen dagoen favore bat eskatzen, nik ulertzen dut, baina kompromiso askoko pertsona zate, eta asko eskertzen da. Orduan, pixka bat moin pasatuko naiz, bakoitze aurkeztea, lehirekin hasiko naiz. Lehireko lomo, hanko enpresako berrikuntza eta teknologia zuzendaria da, eta hankoko zuzendaritzako kidere bai. Energy Intelligence Center fundazioko patrona eta idazkaria, eta Lorte Zentro Teknologikoko kontseilu errektoreko ordezkaria baita. Konpromiso handiko pertsona beste bat ez dago garen darten. Ikasketaz, leire ingenieritza tekniko-mekanikoa eta goi-mailako ingenieritza industria antolakuntza. Masterra, MBA eta formakuntza, eta 20 urtetako ibilbidea industria. Leireke, segurazki 20 urteotan egindako evoluzio guztike zer esan ongi izan du. Bestate batetik, alaiz gaztelua da, beste ibilbide bat, baina hori ikusten bi ikuspegiko oso interesgarri izango diela, generazio berdinetan pixka bat, gauzak aldatu duten dien ikusteko eta hartzeko. Alaiz, ArcelorMittalen prozesutako ingenieria da, eta semiprodukzioaren eguneroko kontrola eramaten du, eta kamio dekolada automatizatzeko prozesuaz arduratzen da. Ikasketaz, ingenieri mekanikoan graduatua, 3D inprimaketa eta fabrikazio horrelatuan mastera egin dauke, eta momentu honetan, distantzira baita, industria ingenieritzako masterra, elektronika eta automatika espezializatuan egiten ez dela. Hau esan da, ikusten duzu ez, zelako bi erreferente ditugu eskualde. Eta, nire saioa ezin bukatu, gustako litzaidatek, gaur martxoak 8 da. Eta hasierakoari hortatik jarraituz, eta emakundek egin duen kanpaina kontutan hartu, zu eta zarro, zauden guzti eta zarroz, eta hau izan dadia, atzetik datorren generazioa ahalduntzeko, beste ekimen da. Arratsaldean denoi. Eskerrik asko, Aiala, aurkezpenagatik. Eta izan da eskerrik asko zuek, gaurko honetan bazeuden hainbat ekimen, bata besten atzetik eta erabaki duzue atxalde hau gukin pasatzea zen, dala gutxi. Eta noski, goieki, eta lehen bizkata, eta zuek pixka tiratzen bezu gati badakit, jasotzitugu eskerrak, eta oso ondo dau, baina egiten zuela be gauzak ez gertatzen, gure egunerokotasuna sartzen gara, eta sakago. Hankotaz ezketen behizuet, nik hanko egunero bizitzen dut, eta gauzaiatu behar nahiz ematen hankotaz behar bada ez ezagunegoa edo gutxigo ezautzen duzuen ikuspegi bat, eta pixka gaurko gaiekin lotzen saiatuko nahiz, estenakin. Baina, hori esan aurretik, seguraski hanko ezautuko duzue, pare bat hitz
hanko kooperatiba bada, eta kooperatiba osasuntxu da. Aurten bigarren urte horrena betetzen ari gara, eta gure bai, gaurko lemai hartuta gure arro gauden, ospakitzen dutaz. Eta asko zigea, 200 milioi euroko fakturazioa daukeu, eta horrek eramaten gaitu Idiazabalen bosten bat pertsona aurkitzea, eta denborara ditugun bestelako ampliazio batzuk bai Indian, bai Saudi Arabian eta baita ere Kazajistanen. Hori kontutan eukita, esportatzailegia, baina egiten gure balio erantxe ondina, da nolabait dialagai gure bezeroa ulertu, entzun, eta hori modu batea soluzio bezala emateko. Eta hori da pixka bat gure berezitasuna eta gure balio erantxeak. Nola egiten dugu hau, bai? Hau egiten dugu negozio unidadeetan oinarrituta. Eta horregatik, seguraskipetako batzuk zeuduko duzuan fundizioa bezala, oso ondo. Fundizioko unidade bat daukeu, nun material berezi eta pieza eta geometria ezberdinetako edo zailetako komponente bukatu entregatzen duguna, eta beste batzuk behar da ezatuko duzu gehiago, balbula gintzagatik. Balbula egiten ditugu, sektore energetikorako eta baita amiatza gintzarako. Hirugarren unidade negozio bat daukeu, dela hanko serviz, hanko zerbitzu unitatea, beti balbula eta lotuta juten dena, eta saiatzen geana da, gure produktuek jazaldik atera eta gero, gorri jarraipen bat ematen, ez? Eta bezeroi nola baiteko akompainamiento bat ematen bizitza ziklo horren barruan. Kontura guztiate, laugarren bat jarreta duten da transparentzin, hanko nimen aldiz ditu diona. Fizikoki ez da negozio unitate bat momentu zen, baina da gure karta presentazioa edo gure energiako mundun eraldaketa honetan nola aurkeztu behar gean, nola aurkezten nahi gean gure proiektu portafolioa. Eta, energia, new energy sortan, itzjoku erabilita, baita ere ematen dugu bidea, edo ematen dugu askatasunen behar bada bestelako proiektu batzuile bai kabida emateko, eta saiatuko geha gero horiek ikusten. Zertan oinarritzen da? 3 ardatz estrategiko ditugu. Alde batetik, trantsizio energetikoa, energia eraldatzen nahi da, jasangarritasunen eta transformazio digitala. Batzutan artene bai, oso luzartuta ditugunak. Eta proiektu batzuk presentatuko ezkizuet, usteko pixkak zertan abiltzen edo zer dan eskuarten daukagun. Trantsizio o transformazio digitala, nola sistema integratu adimenduk eskainiz gure bezerei. Zein da gure abiapuntue? Hau da gure abiapuntue, balio da gure egunerokotasune, hanko balbula eta lan egin duen jende egunero betu, hau di gure balbulak, batzuk, eta balbulautako batzuk die eskuz manualki operatzen dira, baina beste batzuk balbula motorizatu dira, edo aktuazio bat amaztenak. Hau iten bizitza guztia ematen dugu, eta oso ondo potentzaiegu, baina igual ez da nahikoa, transformazio digital hori emateko. Eta horregatik sortu gendun edo sortu dugu, ISS edo Integrated Smart Solutions konzeptua, adimen eta sistema integratu konzeptua, ez dugu zer asmatu, baina egin da beste balore bat eta beste proposamen bat gure bezeroi eskaintzen. Nola? Balbulatatik aratago, balbula horiek aktuatuk dienen, edo motorizazio bat dauketenen, horren alimentazioa, horren kontrola eta betire funtzio bat beteko duen sistema bat entregatuta. Normalen, fidagarritasune eta segurtasune uztartzen dituna. Ni beti esatet, hobea izaten dela irudi batekin gauzak ikustea, eta adibide bat ekarri dizuet, bideo baten ikusiko horrezuena, ez du nahi hausegatzea, ikusi dezuena grupo hidrauliko bada, Dijona kontainer baten eta akumuladorek ikusitxuko aurretik, balbulak hor dauzkeu, aktuadore urdin horrekin, hidraulika erabiltzen egia kasu honetan, eta gure lankide banek, iten duna da, balbula kontrolatu ez da. Hor da planta bateko irudia, eta ematen dio bere kontrola, bere komandoa balbula inkitzeko, edo balbula izteko. Eta bien bitarte hortan generatzen den datu eta trantsizio datu guzti hori edo partekatzen den datu erregistro guzti hori goaz erregistratzen gure transformazio digital hortan bideo hori aurrea emateko. Hala ere, hemen ikustezko grupo hidrauliko bada, eta dauzken berezitasunak die, nolabaiteko redundantzi sistema ditula bat faiatzen baldin badu beste bat segurtasun funtzional hori bilatzen duena, eta ikusten dituzten elementu guzti hauekin egiten duena da proiektu guztie sensorizatu. Zertako, datuk aktualizateko eta une bakoitzen
momentu errealen datu guztiak eduki ahal izateko eta funtzio horretaz gain bezeroi zerbitzu hori, gure Amposerviz unitate horren bitartez, zerbitzu hori luzatzeko eta gure erlazio hori bezero horrekin geroz eta aberatsagoa izateko. Guri kolaboratzaile bat bezala, edo Ampo kolaboratzaile bat bezala ulertu edo ulertzeko bide horrekin. Eskuartean hori entregatu genuen, bere garaian olako beste batzukin ditugu, eta gutxi gara estruktura iguala dauken proiektu bada, baina udarako entregatuko dugu, horretik ekarri dut, eta da gutxi gara berdina, baina erronka txiki batekin. Iten dugu gauza berdina, baina etxaso azkin. Orduan gure balbula jongo dire, daudetuko dute aktuazio bat, robotizatu behar, eta unidade honek konkretuki jenduna da etxasoko gure hartu, filtratu eta bidali plantara. Hortako edukiko du kontrol bat, edukiko du urko hidrauliko bat, eta edukiko duguna da, batez ere, ikusten duzuen odi moratu hori, odi bat da, baina egiten da holako umbilikala ditzen diogu gure sektoren, baina holako tuberi bat, ondauzken suministro hidraulikoa, elektrikoa, eta batez ere komunikazio sistema. Horre denak, nolabait emergentzi sistema kontutan edukita, konfiguratzen ditugu, kontrolatuko ditugu, eta bezero emango dio bukatuta eta behar dituen zigilu guztien. Ze ekartzen du guretzako, ze bilatzen nahi garen honekin? Noski transformazio digital hortan pauso bat aurrera ematea, baina batez ere soluzio eta balio erantzi hori soluzio integratu bitartez eta adimenan bitartez bezeroi Anpoko beste ikuspegi bat emateko eta horrek baita guri negozioa beraztasune ekartzeko, ez da, nola baita esatea. Jasangarritasunen, zer egiten nahi geha, jasangarritasune ekonomia zirkularran barrun kokatu dugu, eta proiektu bat ekarri dizuet. Nola egea proiektu hau ematen? Proiektu honen funtsa da, mineral berezin errekuperazioa. Momentu enten prozesu bada, prozesu hau katalizatzaileetatik mineral berezi hauek, bienak platinoa, paladioa eta rodioa berreskuratzeko gai da, momentuetan hondakin bat da gai batetik. Hondakin bada, ezin da zerrotrioen eta prozesu honen bitartez hidrometalurgia ez zaiona, gaia momentuetan ehuneko 85 hondakin horren hortan dauden mineralan ehuneko 85 errekuperatzeko. Eta horrekin baita usten dugu ez bakarrik trantsizio energetikoen barrun eta jasangarritasune etorkizun nahi da eduki behar duen garrantziz aparte, kontsideratzen dugu edo gai gara da, batez ere beste pauso bat ematen prozesu hauetan sakontzen. Beste berezitasun bat badauke, normalen prozesu hauek egiten dien pixka bat hidrometalurgian oinarrituta da temperatura altuko prozesutan oinarrituta eta kasu honetan egiten da temperatura bajun. Eta horrek esan nahi du askoz ere kontsumo energetiko bajugo bat edukiko duela eta askoz ere efizienteagoa dela. Ez da gu bakarrik egiten nahi garen gauza bat, beste talde batzukin egiten, beste enpresa batekin egiten nahi garen gauza bat da, baina jakin, horretxe bertan, Europako funtsetatik, duela, nik uste rekonozimentu txiki bat, 10 milioi eurotako laguntza bat eman digute, hau dena industrialki aurrea eman alizateko. Eta bat eman dugu pentsatuko joan, ze haidanko katalizatzaile. Katalizatzaileetatik mineralak rekuperatzen, ez da? Prozesu honekin hidrogenoko konbustible pilak ere bai erziklatu ditzazkegu. Eta horrek, lekutsiko dizuzaten beste proiektu batzuk tarteko, gure estrategian erabat uztartzen da. Eta gainetik, balbula gintzatik, mehatza gintzan gauden, hidrometalurgiako prozesutako balbulak iten ditugu, eta nola dela, Ampo fundizio ikuskontutik, metalurgian expertiz bat edo konozimentu bat ebaratu. Eta hori dena koktelera sartuta, proiektu honei bultzada ematen gabiz, jasangarritasun honetan eta ekonomia zirkularran oinarrituta da beste pauso bat emateko. Eta trantsizio energetikoa, nola ulertzen dugu Ampon trantsizio energetikoa? Guretzako trantsizio energetiko oinarria da energia berriztagarrien maksimizazioa. Eta maksimizazioa hortan, mundu usten dugu etorkizun ahalik eta elektrifikatuna. Baina, usten dugu elektrifikazio hori ez dela posible izango gizarte guztiak trasladatzea. Eta horregatik, hidrogenoa, vektore energetiko bezala, izan litekeela esparru hori ondo bete eta elektrifikazio hori ahalbidetuko duen elementu bat.
Hidrogenoko baliokatea gaur gaurkoz irudikatuta daukeu, horren, eta, nolabait hidrogeno hori modu berriztagarri baten sortzen da, gaur egun, energia elektrikoa berriztagarritatik atera, elektrolisi bitartez hidrogenoa sortu, historikoki beti hidrogenoa beste modu energia fosilak, energia fosilak erretzen lortu da, elektriatzen lortu da gai bada, baina ideia da ez, hori izatea energia berriztagarritan oinarritutako hidrogeno produkzio bat, bale? Eta erabilerak, daude ez da, erabilerak, nun, seguraski gauza asko bateria bitartez hori da, baina daude beste sektore batzuk oso zailak izango dira deskarbonizatzeko. Behar bada industria, behar bada mobilidadea distantzibizakoa, edo mobilidade oso prisutxu ez da. Ikusiko dugu, zer gertatzen den, denboran zehar, baina egia da, eusketa izea beti ez duela egiten konsumitu behar den puntu igualen, eta hori arraiotu behar da. Eta hidrogenok balio dezaken, balioko dugu garraio hori egiteko. Minuto baten bitartez, kamioiez, hegazkinez, edo barkuz, edo beste konposatu batekin nahastuta. Orduan, hau esan da, eta sartu gabe, guk erabaki deuna da, nolabait hidrogenoko almazenamendu teknologiatan posizionatu behar dela. Zergatik, movimentu hori egin alizateko, eta nahiko nuke bakarrik alderdi honekin gelditzea, baina azkenen edukiontzi berdin baten, hidrogenoa dauzke berezitasun oso komplexu, eta horretako bada desia debajo dagoela. Edukiontzi baten berdin bat hartuko bagen duke, oantxe bertan hemen daun giro temperaturakin eta presioekin, kantidade oso gutxi izango gineke gai edukiontzi hortan ikitzeko. Presurizatzen badugu, presioa igotzen badugu, kantidade gai eukiko dugu. Likido egoerara pasatzen baldin badugu, oraindik eta kantidade gai eukiko dugu, eta solidifikatzea iristen baldin bagea, gure maksimizazio hortan iritsiko gara ez da. Gaur egun gainea, gaz presurizatuko baliokatei gure produktukin zerbitzua emateko, eta lan egin deuna da gehiago likido egoerako prozesutan eta solidifikazio. Erotxu duzet, nola, bale? Hauxe da, gure balbula, likido egoerako garatu deuna. Hasieran erakutsi dizuten irudikin konparatuta bastante ezberdina da. Baina, kontsideratzen dugu ingenieritza oso lan ona deula, batez ere lortu deulako oso soluzio arinen, oso soluzio flexiblea eta oso soluzio hotza mantentzeko oso soluzio aproposa. Badakizue edo ezakizue, baina nik bazta esan nindu zer, gure erabiltzen deunen, gure egoera likidon daukeu, eta fasatzeldatzeko, askotan egin da lapiko bat hartu, gure jarri, berotu, energia bat eman, eta hasten da gasifikatzen, bai? Nurez egokurtzen zade eskuelatik hortan sartzen, dikzuzak gertatuko zen gu. Hidrogeni pasatzen zaio antzeko zerbait, baina fase aldaketa hori gertatzen da hotzetan. Minus berroita meiru gradu zentigradutan. Sistema guztien temperatura kriogenikotan jaitsi behar dugu, eta ikaragarri importantea da mantentzea temperatura hori zati bestela, prozesuko efizientzia horiek galdu ditugu. Eta hortarako, balbula egiten die, holako metal edukentzia hori baten eta aislamentu hori bazioa aplikatzen egiten zaila, ezta? Eta honen, esan nahi du, implikatzen du eta mantenu guztiek goitik inbat dela, eta bestelako arazo batzuk edo, erronka batzuk ditu. Grafika ikusten baldin badezue, hidrogena hortxe dago, bada beste eskaloi bat, helioa, eta nola oraindik hidrogeno likidoa ez da elitazko merkatu erreal bat, ezin dugu hemen bizi, induna izan da, produktu berdinekin helio likidoa ere pasa, minus 250 diela, eta ia horiek, instalakuntza zientifikotan, airea esartzen. Eta produktu honekin, gure erronka, aurtengoa da, merkaturatze masibo bat egitea. Zertan gabiz pentsatzen, nola baiteko beste hidrogeno lekuatuko aplikazio batzuk bilatzen. Garraio transporte pesadan edo garraio astunen, distantzia luze bat eta autonomia luze bat eduki behar duten garraio mota hauetan, barkutan, batez ere Australiatik, Japonia horretxek, hemen dute batean, pare batean,
sortuko den kate berri hortan, baita ere teknologia garatzeko bidek egiten eta aviazioan. Eta hori ikusik zuen partner guzti hauekin, edo partner bezero posible guztiekin dauneko izketan daude, bai. Usuko dugu baigean, konbentzitzeko, gurekin apostu egiteko baigean, lehenengo piloto horiek, amortuarekin, garatzeko gai gara edo konbentzitzea egiten, Eta almazenamentu solidoa, behar bada ez ezagunena, jende gehien ikuntzako. Eta june horretik, ikusten zuen hemen beste enpresa bat egin daukagu gerreketa, eta ez da kasualidadea, enpresa honekin daukuna da partenariado bat, eta erakutsi behar dizueten teknologian, zientzia eta fisika euren propiedadea da, eta guk beste balioretsi bat dugu. Baina, guazen ikustea eta kitxokulentzen gozen duen zerren hidruro metalikotan elementuk almazenatzea, baina, lehengo arioak, hasieran zentzuten aritik jarraituta, azkenen bilatzen deuna da, alik eta espazio berdin baten, alik eta soluzio kompakto berdin baten, alik eta hidrogeno kantidade gehien gordetzen. Eta, behar bada, esplikatzeko, inbezutena da bideo txiki bat jarri da elementoketan, jarri horretik esplikatzen behar zuet. Ikusten zuen metal bat, hor barrekozkorra, ikusten zuena, metal konkretu da bai, eta dau kutsa bat esartuta. Eta hasi batea hidrogena injektatzen. Hidrogena zen da ikusi, hidrogena, eta horretik jarri dugu manometro bat hor, eta ikusiko duzten nola horratza, hasten den goraka egotzen. Hortaz, emango dio, oida. Eta ikusiko duzuet, jaida pixkanaka, igotzen presioa, eta hori izten da momentu bat, ikusi behar duzuen, hasten dela metala, xehetzen duzela, ez da? Eta pixka teknologia denean pixka magia. Eta horratzen fijatzen bezate, horratzen hasten da berrizen gesten. Hidrogenoa esartzen da, ez. Hidrogenoa da, metal horren barrualden kokatzen eta sartzen. Esan ezagun modu kolokialago baten, porotan sartzen bezala, ez da. Eta izten momentu bat, hidrogeno hori, dena, eguneko sartzen dela metal hortan. Hau erakusteko jartzen dugu, ikusten zuen, basal suizako da, eta ean fisikan oinarritzen da, eta gero errealitatean hori kenduena da prozesu termiko batekin, hau da. Bero aplikatzen dugu, eta hidrogenoa sartuten da, eta hotza aplikatzen duen hidrogenoa atera egiten da. Eta nik hidrogeno hori, metal hori eskutan hartu deket, hotzetan ezin eskuera sartu, presiopen daunean kontuz, aber eskapetxon bat daukau, edo zute bat sortu deket, baina kasu honetan erabat segura da, zatik modu solido baten almazenatuta belitu zaitu. Hau da, teknologian oinarrian, esplikatzeko batzutan zaila izaten da, eta hau nola eramaten dugu merkata, ze bilatzen dugu, merkata berrezagarri, elektrolisie, eta dozko aukeratzen, behin hidrogenokuna almazenatu, erabilira konkretu batzutako, indikeu almazenatu, eta kombustible pila batekin berriz ere elektrizidadea sortu, gauen aiztea balin badau, oso ondo, guazen elektrizidadea hidrogeno bilakatzea, eta goizen behar deunen berriz ere elektrizidadea bilakatu. Edo, indikeuna da, hirugarrena, konprimitu eta almazenatu elementu berdinekin. Ez dugu kompresore bat behar egiten du kompresore lan hori. Hori izango da, etorkizuneko bide nagusinetako bat, espero dugu hidrogenoa horre batean. Baina momentu honetan, ez hidrogenoa ez da egizan da, oraindik merkatu aktible bat, eta horregatik, beste linea bat, jake bat izuet, industria gehienak eta erabiltzaile gehienak generatzen duen hondakin horiek eta CO2 hori jasotzeko legedi ere hor daula eta gerozetarri jaso beharko dugula, eta CO2 hori ere rebalorizatu garran dauko, erabili garran dauko, zatik horremeste sortzen dugu eta gugula zen izarte bezala CO2 hartzen dugu. Karbono dioksidoekin, orduan, hidrogen hartzen dugu berdea, nazten dugu dioksidoekin, eta metanoa sortzen dugu, gas naturala. Berdin gutxatzen jarraitzen dugu, erretzen dugunen, zati gas naturaletan jarraitzen dugu, baina behintzat, bere produkzio bide hortan,
produkzio hori behintzat ez da kaltetu edo ez dugu inguru giroa edo gure lurrak kaltetzen. Nola eskaintzen dugu hau, fizikoki nola ege hau bezerota eramaten. Metal horiek daude hemen ikustik ez duen tubo hauetan, nerak almazenatuta eta ikusten duzuen bezala pixka bat modularra da. Hori da bilatzen dena modularidadea, eskalabilidadea, ahalik eta azkarren eskalatu ahal izateko. Eta, jakin Hyundai proiektu honen parte dela, eta guretzako garrantzitsu da, esatea Hyundai proiektu honen parte dela, zati, teknologia izan dike oso ona, baina egiten oantxe bertan nitrogenoko ekonomiak behar duna da prezio jetxi, funtzionatu dezala, hori kasuntan ez da barazuek, hori bermatuta dau, baina behar duna da eskalatu. Eskalatze hortan behar dituguna da prezio jetxi. Oain gaur egun erabiltzen duen energia bidea bezain kompetitiboa izateko. Eta, Hyundai bezalako automozioan oinarritutako enpresa bat bertan egitzea guretzako balio erantzi handi bada, zatik automozioa beti izan da kosteta oso oinarrituta eta produktibitatea oso orientatuta daun sektore bat eta gainea berrikuntza kontinu baten eta mejora kontinu baten daun ezta. Orduan, hau da pixkat nola dagoen, bai? Hala ere, hori hola zen dugu ginen jarri, eta pixka bat eskalabilidade horri kontutan eukita, ordenarikoa behizitze kontainer batzutan sartuta, kontainer komertziala, iso parametrotan sartuta, eta, kasuntan megabatio bat orduko kapazitate batetik hasten die, eta indikuna da, beharran arabera, haunditzen, bai? Baita, garbi esan dut, ez dugu energetika honen kontra konpetitu behar, zatik honek dauken ikuspuntu da energia deszentralizazio produkzio baten oinarrituta dauken filosofia. Ez dugu aspiratzen bestelako gure bezeroko rogun diena gehien kontrakutzen, zatik ez dago ez musikuloik eta ez da gure helburu bai. Baina bai, usten dugu lan hori indeikela, teknologia desentralizatuko ekonomia baten barruan. Bukatzeko, gaurko gaien estema da, Science, Technology, Engineering eta Mathematics, eta trebitu naiz, euskal batzutan gauten naiz eta izatik gero batzen txagoten naiz eta izatik sortan ez jaleotan. Baina, edakit tabla periodikoa erabiltzen, nolabait, aurkezpena itxira bat emateko eta respetu guztikin. Orduan, zeatik tabla periodikoa? Tabla periodikoan da zeulako gure unibersoa sortzen duen elementu oinarrizkoa, eta uste, esan dikeula hori dela zientzia, dena oinarri bat. Teknologiak berriz, uste, esan dikeula erakusten digula zientzia hori nola erabili eta nola aplikatu dezatzen. Hankonez dugu ez zientziaik eta ez teknologiaik asmatzen, baina bai egiten duna da asko da ingenieritza. Eta, esan dikeu, ingenieritzak ematen digula indarra, teknologia hortan oinarritutako, sortu den teknologia horren, zientzia baten oinarritutako teknologia hori bezeron gana eskuragarri jarri eta funtzionatu ahal izateko eta erabili ahal izateko. Eta ez dakita ostarete, baina nik uste askotan matematikak direla ahaztu batzut ez da, baina egiten, hiru disiplinak lotzen dituen hizkuntza bat da, ez da. Eta horregatik, erabaki dut, ikusi dut erabili nahikela matematikak errepresentatzeko, matematikak diela, beste disiplina guztien, eta gaurko horrein lotutan amata. Hangoen ikusten dugu etorkizunen esten bokazioa beharrezkoa izango dela. Ez dakit, esplikatu zuten proiektu hauek lotiko duen nekoa exitu edo ez. Saiatzen jarraituko dugu, saiatzen jarraituko dugu, eta nolari hau beste batzuk izango dien, baina bai egie da bilakaera hori hor daula. Eta horregatik usten dugu apostu hau enbarren daula, ez bakarrik enpresagintzatik, baita ere gainontzeko gizartetik eta baita ere bestaldeko gainontzeko agente eta organizazioa. Ez da, eta hau esan da, bada problema bat, eta ikusten dugu industrian talentu ez da hori, ez dela genero. Eta beste.
Lehenik eta behin eskerrak eman Leuneskata taldeai, Maialen, Xabiri, gonbidapenagatikan, Leire, behar zelako profesional batekin holtza partekatzeko aukera izateagatik, eta gaurko eguna dela eta honea etorri zaten guztioi. Aipatu den bezala, nire izena Laitza, hola berriatik nator, Arcelorretik, naiztan ikuste gaur egun noindik gehienak Aristrai bezala zautzen zuen. Eta, ezagutze ez tezuen ontzat, ArcelorMittal mehatzaritza eta altzairugintza enpresa estrategikoa da, munduan zehar, Europa mailan ekoizle nagusiena, Amerikako handinetariko bat, eta Afrika mailan bigarren ekoizle handina. Horretaz gain, burni mineralaren ekoizpen maila handina dauko mundu guztin, eta jada pixkat Espainia mailan zentratuta. Espainia mailan produktu nazionalaren ehuneko 42 ekoizten du ArcelorMittalek. Gutxi gora bera urteko 4,8 milioi tona dira hor, eta 8.500 inguru langile aurkitzen dira Espainian. Taldearen estrategia garbia da, lidergo hori mantentzea, eta horretaz gain, gaur egun hain garrantzitsua den jasangarritasunaren inguruan deskarbonizazioa. Horretarako, taldeak 3 helburu nagusi markatu ditu. Hor ikusi dezakegu 2030 urterako 2 helburu, talde mailan karbono dioxidoaren emisioak ehuneko 25 murriztea, eta Europa mailan ehuneko 35. Helburuneko anbiziosoak esango dute, ez? Eta azkenik, 3. helburua, 2050 urterako 0 karbono dioxido emisio duen altzairu jasangarria ekoiztea. Horretarako, garrantzitsuena deskarbonizazio teknologien lidergoa izatea, eta lidergoak gara. 3. Energia garbi erabiliz garaturiko teknologiak ari gara garatzen, energia berriztagarria, CCUS, edo karbonoaren berrerabilpenarekin sorturiko energia, edo biomasa jasangarriaren bidez sortutariko energia erabiltzea. Honek, 2 bide edo 2 teknologia ireki dizkigu, Smart Carbon eta Innovative Drive izenakoak. Horretaz gain, talde moduan aldaketa bultzatzeko kolaboratzaile oso garrantzitsuak gara. Zertan? Politika publiko batzuen alde, bai, testuinguru araudia komentatzeko eta hori dena garatzeko. Emisio baxuko, merkatua sortzeko, iniziatiba barizak bai bertan sortu eta bai parte hartu. Eta azkenik, beharrezkoa den energia jasangarri guztia garatzeko, infrastrukturak sortzeko ekimenak eta sozietate desberdinekin kolaboratzea. Fiskat, hori dena englobatzeko marka bat sortu dela esango genuke, Xcar deitzen dena. Xcar da modu jarrai batean, lanean dauna denbo guztin, altzairu jasangarria sortzeko. Eta 2021 urtean lehen 3 ekimenak ateraziran aurrean, 2 amaierako produktuarekin lotuta eta bat sektore ekonomikoakin loturik dijoana. Amaierako produktuetaz hitz egiten dugunean, lehenengo ezkerretan aurkitu dezakegun etiketa garatu zen, altzairu berdea dioguna, lehen mailako altzairua energia garbiarekin sortzen etiketatzen du. Eta bigarrena, energia berriztagarriak erabiliz, bigarren mailako altzairua fabrikatzen dugunean, ipintzen duguna. Arlo ekonomikoataz hitz egiten badugu, inbertsio fondo batetaz, inbertsio fondo bat aipatu behar da. Inbertsio fondoaren helburua zer da, deskarbonizazio estrategia hori azkartzea eta aurrera lehenago eramatea. Pixka bat taldea alde batetara utzita, STEM, ingenieritza, emakumeak hitz egiten, nire lana edo nire egunerokotasunean egiten ditut da hainbat jarduera komentatu nahi dizkizuet. 2 ardatz nagusi daude hemen. Lehenengoa, prozesuen automatizazioa. Siderurgia edo altzairugintza pentsatzen baldin badugu oso lan mekanikoak, gogorrak, zakarrak, beroak, traketxak etortzen zaizkigu burua. Eta egia da, altzairugintza momentu honetan inflexio puntu baten aurkitzen da, eraldaketa momentu baten.
Horrek zesan nahi du, gaur egun dauzkagun teknologia baliabide guztiak implantatzen saiatzen nahi gara, lana errezagoa izan dadin. Horrek zer dakarti prozesu batzuen automatizazioak. Prozesuen automatizazioa zertan datza, adibidez, sentsoreak integratzea prozesuan zehar, temperatura kontrolatzeko, parametro batzuk monitorizatzeko. Horrek zertan ondorioztatzen du baita ere, kontrol automatikoko sistemak ezartzea, kalitatea kontrolatzeko, oxigeno fluxua kontrolatzeko, sentsoreetatik lorturiko parametroa eraldatu, borratu, nahi duguna egiteko beraiekin. Beste alde batetik, robotak. Roboten implantazioa oso garrantzitsua da, azkenean gure giza kapitala ere babesteko oso arriskutsuak diren lan horien aurrean. Eta azkenik, jasangarritasuna eta emisioen murrizketa. Gure faktore klabea eta taldeak duen erronkarik handiena. Horrek zesan nahi du, hidrogeno injekzio desberdinak probatzea edo, zenbait azpi prozesutan energia berriztagarrien erabilpena bultzatzea. Bigarren ardatza, eta gaur egun indar asko hartzen ari den ardatza, inteligentzia artifiziala edo adimen artifiziala. Zortez, talde guztitik gure planta izan da aukeratua fusiozko labean adimen artifiziala implantatzeko aukera dagoen eta proba batzuk garatzeko, gero taldean zehar zabaltzeko. Momentu 5 puntu klabe da ikuste ditugu. Lehena, denbora errealeko prozesuen optimizazioa. Adimen artifizialak, une oro datu horiek jasota, iradokizun desberdinak eskaini ditzazke prozesuan zehar optimizazio desberdinak lortzeko. Diagnostiko eta mantentze prediktiboa. Honek zer dakarki, azken finean labeko igidura kontrolatzea eta mantenimendu prozesua eta bizitza bai luzatzea eta kostua murriztea. Kalitate kontrolak. Azkenen adimen artifizialarekin, txakarraren kalitatea. Altzairuak une oro duen kalitatea kontrolatzeko aukera ematen digu eta ea parametro batzuen barruan aurkitzen den jakitea. Programazio eta plangintza. Une oro informazio jasotzea, eskuragarri daukagun materiala, merkatua nola dagoen, fabrikaren une orokotasunean nola funtzionatzen duen. Hori dena kontrolatuz, programazio egokia sortzea. Eta datuen azterketa eta etengabeko hobekuntza. Azken finean, fusiozko labeko errendimendua hobetzeko egunerokotasunean iradokizunak, datuen analisiak eta azaltzen dituen uneroko transmisio edo komunikazioak edukitzeko. Azken harira, emakumeak ere. Emakumeak garrantzitsuak dira, baina estadistikak ez duen gure alde jotzen zehazti. ArcelorMittalen, Olaberriako plantan, 48 langile aurkitzen ditugu. Hortikan, 32 bakarri dira emakumeak. Sekzio edo departamentu desberdinak begiratzen baditugu, bulegoetan 23 gizon eta 19 emakume aurkitzen ditugu. Nahiko balantza orekatua erakutsiz. Aldiz, fabrika edo pie de planta deitzen dioguna, 354 gizon eta 10 emakumez osatua dago. Azkenik, zuzendaritza edo erabaki hartze organ horietan, 12 pertsona aurkitzen dira, 3 izanik emakumeak, ehuneko 25 estadistika hori erakutsiz. Eta, gaurko eguna aprobetxatuz, nire 3 lankide, horietako gandi, nire 3 lankideen historioa kontatzen duen bideo bat jarri nahiko nizuek. Hola, mi nombre es Begoña Álvarez. Estamos en Expediciones. Yo me ocupo de buscar el rastro de la producción con su expedición. También soy responsable de la buena, la seguridad y las 5 S's. Mi nombre es Abel García. Mi labor principal es controlar y definir los parámetros para que todo el proceso industrial funcione correctamente. Me incorporé a la compañía en marzo, aunque llevo año y medio en el sector siderúrgico. Hola, mi nombre es Erika Larraya y empecé trabajando en la planta de Madrid.
Mi trabajo actual en Olavarría consiste en coordinar las entregas de chatarra y recepcionar los materiales de forma segura y acorde a lo contratado para su posterior uso en la actividad. Comencé en la compañía como ministra de Telecomunicación hace más de 2 décadas. Fui una de las primeras mujeres del área de producción. En aquellos momentos se nos podía contar con los dedos de una mano y todavía sobraba otra. En España tan solo somos un 25% de la familia industrial. Una cifra muy baja, pero con un altísimo coste de oportunidad, tanto para las mujeres como para los hombres. En la última década ha habido una mayor presencia femenina en la fábrica. Sin embargo, las mujeres tenemos muy poca influencia todavía en cargos de decisión. No podemos hablar de un techo de cristal. Existen barreras para alcanzar ciertos niveles jerárquicos a pesar de tener cualidades suficientes. ArcelorMittal va por buen camino, pero hay que seguir trabajando. La reducida presencia de mujeres en la industria, y especialmente en cargos de responsabilidad, es un problema que hoy en día se percibe desde el educador. Las jóvenes tenemos pocos referentes femeninos en los que vernos reflejadas, y este factor es clave para que las estudiantes se sientan atraídas por las carreras científicas y tecnológicas. A lo largo de estos años no he sentido que estuviera en desventaja por ser mujer en el trato con el grupo, en el día a día con los compañeros. No puedo negar que alguna experiencia negativa puntual he tenido, pero se soluciona trabajando, viendo de manera. Si realmente quieres ser mujeres, hay que mirar algo y seguir adelante. Para mí sería imposible tener una carrera profesional sin una buena conciliación laboral y familiar que tenemos en el grupo. Tengo 3 hijos, el menor de 2 años, y creo firmemente que ser buena madre y buena líder pueden ir de la mano. Creo que lo más importante es la ilusión que le ponemos a las cosas. Teniendo ganas y voluntad se consigue todo. Para trabajar en el proceso productivo, como es mi caso, reconozco que también hay que tener un poco de carácter para solventar algunas situaciones y que no te pongan en este mundo de hombres. Hoy en día la empresa confía en personas, no en hombres o mujeres, por ejemplo en la descarbonización. Todos y todas por igual tenemos mucho que aportar para el éxito de esta revolución industrial a la que se enfrenta el sector de la acero. Animo a las mujeres a que vengan a trabajar al sector siderúrgico. Debemos romper con los estereotipos y no tener miedo a crecer en entornos tradicionalmente masculinos. Trabajando aquí contribuimos a normalizar nuestra presencia en la industria y a cambiar mentalidades en beneficio de las generaciones venideras. Las mujeres pueden y deben contribuir a resolver los retos industriales y sociales del futuro. El mundo del acero abarca perfiles muy diferentes según los departamentos: calidad, producción, laboratorio, compras, logística. La visión femenina es muy importante de todos ellos e incluso fortalece las empresas. En ArcelorMittal o Galería Vergara creemos que trabajando en tándem, hombres y mujeres somos el equipo perfecto. Bueno, eskerrik asko. Eskerrik asko giboi, azea aurkezten egin dituzuen zoragarriak. Ez dakit galderarik daukezuen eantzat, norbait zerbait jakin edo, zerbait sakondu edo. Yo resolvo algo, voy a ver. Bueno, es drástico. Leire bildu txudik ez dutzen azure. Horrek egiten zuen gauza egin. Ez, bizka bat, hemen azaldu diran eragozpen horien. Zure kasuan, adin horietan, ia mailu, amalau, amabost, urte dutan, erabaki hartu zunean ingeniaritza ikastea, zer eman zituzten horretara, nondik noa, erorezina, zer, ofizio, horretu. Eskertu. Vale, galderarrek trapa pixkate bat galderarrek baina bai, bueno, a ver, azkenen
Ez dakit, ez duna esatea bokazionala izan zela txikitatik banekila zaukeratu beharko ez da, baina, pixkanak tokatzen zaizunen, edade hortan sartzea duzu eta kartik pasatuko zitzaizuen bezala, duten zera, ikusten zer aukeragarri edo zer ezagutzen duzun, eta pixkanaka nintzen, hola bai, deskartez edo zer, nunbintzat ez nintzen ikusten oso harri duken, eta ordunak elditzen zezketen aukeratan, alik eta ustez hobekien edo gehien gustatuko zitzaiten bide hori hartu dut, ezta? Horri ez aitasmoa nuen edo ez, eta hori beste horiekin kantoratu zen beste txarla baten horretizketan haitxu ginen, zati, nik ingenieritza aukeratu nuen momentun, oso garbi neuken, aspektu medikuntza eta nien hartuko, egia, bere uste txarla eta mareatzen hasten naiz ez, hori oso garbi nuke eta zientzi alorretik montzela gehiago ingenieritzatik. Eta garai hartan, niretzako elektronika ezan nozio bat oso aukeragarri ezatik egiten, etzen ez da horremesteko elektronika gure ingurun, lehenengo gaiuka ezin zon txiko hondik, horrentxe ez den pixkaratea zen, telekomunikazio ere, bilek eta baita arantzko ziren, ez horrengo zela, eta informatika, mes edo oso programatzea baitza momentu hartan, behar da baita ez ziguten erakusten jakin izan, zer zetorren, ez da, eta nik uste hori dela gogorain, nik uste nire saiatzen naizena ez, orain pixkate baita gaztei erakusten, izatik azkenen planteatzen den bideo horri eman behar diona da, bisibilidade bat emendik dute batzutan, nola izango da gizartea eta ze aukerako ez, eta ikustu, nik aukeratu ez nintzen horiek gabe moda mentxetan. Así que, Beste hona. Badiru ez dagoela, normala ikutzen zaiten zuen aurkezpenik da gero. Oso garbi gelditu zaizkigu gauzak, eta nik uste dut benetan arro sentitzen gara zeuetaz. Hori da hitza. Besterik gabe, gonbidatzen zaituzte datoren ostiralean bertan ezatea baitare, Teresa Cruz, Fundación Descubre Junta Andaluziako aditua, zuzendaria eta turismo zientifikoaz hitziko dugu. Eta besterik gabe, gogoratu egun daukagula zer jana eta zer eradana eta pixkanteak initzeiteko aukera izango dugula. Eta eskerrik asko gaurkoan etortzegatik eta zuetaz ere gano.